Batua, hemen 2017ko urriak sortixen, batua hemen Monizio Itagirrea, San Juniko Ermitxan, Berritxuko kanpaiek jasoteko asmoz, San Juniko Ermitxan batua, bertoko historiz pixkate Monizio kontentozkun. Egunon, Juaniz? Bai, egunon, bai. Eta pixkat bertoko kontu dut eginazteko, galdetuko ninkizu, Ermitxean historia pixkate esan bazinke. Bai. Bueno, nik gauza asko ez dakitxaz, baina idatzitxe ikusi dutena da zelan 1994 urtien sei basarritxar edo sei etxe jaue zelan juntu ziren hemen, eta hone ziren lekutxe goikue, garrokue, garbotza goikue, antzubixe nagusixe, gero agertzen da bustun zuri, eta pizkat sekretari solez edo funtzionete bana bintzet, bestia esan zehotetxe, Jeronimo Ilusta, hori hemen pizkate gizon ilustra, orduan horrezi pizkate hemengo inozentzu honik, bat-emate diru bierba banero prestema bape, horrek izate zela pizkate piztobunu emote personak. Da orduan horrek erabaki ben, kofrada bat sortzea hemen San Junen. Zer da kofradi? Orduan gentie 50 laguna puntu ziren horretarako, eta etxe desberdinetako gentie, laupez eta ordaindu ben bakotxak, eta 1918 hasi zen hori funtzionetan ero aurrera juntzen. Eta santu hori dauen hemen imagena ekarri ben, egun de 80 peseta pagau zen, eta gero urtero ipini ben lista hauet, eta hor 50-etik urte bakotxien, etxe bakotxak, kofrada bakotxeko gentiek erute ban administrazioi, kontuek, Jeronimo Ilusta zalapestonik kontuek erute zitsune, baina arduradun modun maiordomo moduen urte bakotxien persona bat aldatzen zen. Orduan hori da... Asierien itzeko hori... Ermitxean inguruen... Dakitena... Sortu zen, zan da egun... Oindala egun urte. Ermitxean inguruen sortu zen elkarte bat. Elkarte bat, bai. Eta urte bakotxin, maiordomo izan, bertoko arduri dute bana. Bai. Eta gero ni pestot hori ez dakit fiko, gerra denpora artero, pesto nik zehotetxean zala, da gero hemen sakrestau urtazkotan zana Augusto Laka Aranbarri, horrek erute liburu ero kontuek, nahize kofradako bakotxak erun ardurie, baina bat pizkate apuntete zizune gauzak, ero lista erute bana. Hori zen Augusto. Eta gero Augusto, 1989 zenero nire mozten liburue bera osasunaz ezabila ondo, eta, handikona, beste 37 urtien, neu nabil, horra, hori neure konture izaten da. Bai, 37 urte daro asuntuen. Eta oin, esateko lehen urtero bat kanbizete zen, oin gaz berroi bat kofradero, eta berroi. Eta urte bakotxien bat arduradun baina hori pizkat nazti esan, ze kanpoko persona bat, etorri hona, garbitxasune eta lorak ipini bier eta pizkat, eta erabaki genduen azkenien garbitxasuna batez be, andra bat ipintzi hemen, urtien garbitxu duzela, hilero toketen danien, eta orduan hori bierroi, kofradiei aguzen apuntaute urtero kamisete zan nahi, hori ardurioik endu pizkat. Eta orduan, kuota bat pagetau, oin 10 euro urtien pagetau, eta horraz, hemen defenditzega aldan moduen, hau mantenitzen pizkat. Mantenimenture gauela erotxe zuen. Zelen egote zan hemen, albuen jubilauen edifizizio dauen lez, donepe kalefazio edoko ipinitxe, neguen egote zan mesie egunero atzaldeko zeiretan. Zakariaz parrokue, baina abe jubilau zen, eta oin esteko noiz amena badeke kontinuo, oin gerote zan mesak zapatu iluntzetan, eta oin bakarri zapun egunien, eta batez beda, bat emate kofradako bat hiltzen bada, errazaixu 3 eguneko goten da igual, iluntze 3 egunetan.
Hau ermitxe ikusitxe kokapena, kamioan urran, kamio eskinan, eta honek historixi baduke pixkat, ez da horre lehena zerbizioak emote bada, edo nik entzun dut ospitxale izendaku, edo atzin beposo bat edukila, zelan daitzen da jatin bat edukila, eta dakiz horrek gorabian. Hemen izatu zuni Sanjungo ospitxala hoi, eta honek ermitxe honek atzer partien, hemen altarien atzerako partien duke lokal txikitzu bet eta goizen be pisu biku da, osea, planta bajia eta lehenengo pisue. Eta han bat emat bizizala, ospitxaleko posue da horratzien hauen eskolatzien berton, poso bat, patin bet, eta ez dakit, nik peregrinuk ero, geixun batzuk ero, ez dakit, baina nik hori iztot ezatu. Esaten dabe, bai, ospitxala, esaten da, bainoz, Sanjungo ospitxala, baina ez dakit hori zelan den. Pasoko jenti da, berton gatzeko eta erabiltzen. Igual izenek, bai, olako bat. Baina hori haintzineko gauzi da, nik 34 urte dukaz da, hori horreteku edazko be. Eta beste izer berezikoa dut, ermitxik ez deuken bestik ez deukena, eta zuzar berezikoa nik ustotu zuzeu? Ez dakit, hau ermitxa txigixe da, da hemen herri barru-barruen dau, kamino joten dau, eta peni emotozkun zegoen zan teilatu jauzitxe, botateko zan da nau, beste edifizioa etxe batzuk itxeko, eta, bueno, ni udaletxeen ondarrun sartu nintzen lehenengo lezinoetan 1939 zen, eta han, hau berretxu orduan ondarru ginen, eta hau errezegoen pizkaten nahiko abandonaute, eta ikusten gendun, hau arreletie, erabai gendun udaletxe partetik, eta gero gatu zen subasta bape, hau nabotateko, eta gero hasi ginen teilatue konpontzen, eta sozio bakotxak 1.000 peseta pagau gendun, eta hau zolanien egin, teilatue konpondu, hormak arrela, lantzin gauza bat, altari aldatu jakon totalmente. Zelen auken beste altara tipo bat, Mesia horre partera motezan, kolumna bi, gero santuan erdizen, baina orduan kanteratik ekarri mozko zan, Santa Femeko kanteratik arrezek ekarrizko zan debalde, eta aldatu ingendun aurri eta behiek gero ipini eta lantzin gauza bat eitzen, horretek funtzionetan. Bai. Urte batetako eta mantenidu, hemen herri barruen, hau erdi jauzitza hemen, da 1980 izan, hasi ginen lehenengo mesak emoten, endala, 37 urte. Bai, orduan botateko bazan, da jauzitza egun teilatu zati bete, da hemen herri zan bar duen, penagarriz izan dago, egun modun abandonute. Eta, bueno, hasi ginen, gatu, nekizen nik udaletxe partetik esan abotako, orduan esagen duen haue arreletan hasi bihau, eta konponduen bihau, eta horri bez. Lantzin, hauzolanien etxegen duen dana, besteanik ezilik erun aurrera. Bai, hau da nantzetan da, biarreko eguzan. Bai, teilatu batez beba egurrek eta teilak eta gero arrezko barri duen birri zen da, baina, bueno, Eta bizka kanpai egitxut edo kanpai hori etxia edo egitxut, beti izen da hori kanpai hori hor edo horretik beste nuen euken? Ez, ni pentsu hori kanpai nik hortxe esatu dut, Beti izen da hori? Bai, honen beste kanparik barrun ez topestan nik eukidau nien honek. Da, hau txigixe da, ikustuzun modun, ermitxa txigixe da, baina egurenek esaten da bena batek amezu hasiko esaten dugu ermitxa bizixe. Herri barruen dagoen lez, da jentie panin pasaten danak eta kuriosidadi eta betxu itzen da, eta, bueno, hemen da. Kuriosu da, eta bertoko egune hor dut, Sanjun egune ekaina goetaro izango ez da? Bai, Sanjun egune, eta, klaro, lehena bezperan da jaizepe itxezin hemen, zu batzupu bai, eta gainan nipenstote, nik gaztinitzen Sanjun egune jai osu izetezan, Egun osu jaiz izetezan, Sanjun egune, bai. Eta pertoniz izan holan mesiko zan ez da? Bai, mesa, Sanjun, da pentsetu nik ennaz ondoak horretan, baina hemen lehenko da notu zan hau santu egun zan Elixan, eta Elixatik ekekarte zan hona, bezperan ero, da gero Sanjun egunien hemen mesimon eta erutu zan prozesio moduen Elixa entregete zan. Bai, behorren ritual hauken, bai. Baina gero, hemen da, ez da, Elixan lehen bertako, bai, bertoko esan, baina, klaro, ermitxe ezagun kondezioetan, da, ez da, panik, no zerun dauen, hasiera baten hemen nengo zara pentsetan, ni santu, baina,
agertzen dana da prozesinio itxebela. Elisatik ekarte ben hona eta ametik atzea Elisa dute ben. Bai. Da, bestik holan, baduzu anekdotaik edo berton inguruen holan, biaren ibilitzeko kuriosidadek edo sortutako izan? Ez dakit. Engendun izan, lehen kariauken hormetan eta bormak eta hori dana pikau eta arrexe biztadu, eta, bueno, txokundu pizkat kanpotik eta arrazio, eta pizkat, gero kalefazio eta ipinik gendu zen, eta, bueno, baina, oin, bakizu, parroku lehen hau izan amena bade bihottu zen Don Juan de Don Pedro, gero Zakarias etorri zen, bueno, Don Luciano bai, eta baina oine, abade amen dauen parroku, zei herri dukez, gizaburua, Alusti, Etxebarri, Markine, Berretxu eta Ondarru. Eta orduan, amen oine, aktibitatek, San June unien mesi eta bertoko txortak ero izaten dena, bedinketut, etxe buruetan ipintzen die San June txortie lehenak usadixo moduen. Eta zer usadixo hori? Usadixo ekarri txortak, elora txorta bat, eta gero hasi bedinketut etxe buruen, etxeko atien, etxe buruen bari parkatu. Etxeko ate buruen ipintzen ziren horrek, ez dakit, temporada batako ero... San Jun Sordi, bai. Eta horrek ze barazetako barazu izate ban? Txarrak usatzeko edo zetako? Ez da zetako izango da, San Jun, ez da holako konkretoko, ez da San Blas izetan da moduen, hori uso bitzen da. Hemen mentzete... Hori San Jun zuetan horren gokin erreten da, edo zelan hori? Hemen lehen eitxe zan, berton berromerizi eta jaixek eta zuek eitxe ziren amenatzien eta muñekon pinozi pinide eta bai, baina holako bolandera batzuk bota, eta gero gukamen soziadik egunken aurrien berton lehen, eta orko jaixe bezala bertan genduen afari bat, eta bueno, pizkate dan hartien. Bai, dan alatuz dugu. San Junek betu bideu, zera errazio dixezu erzuaz eta? Bai. Gabeko egunik, claro. Usiena, urteko egunik usiena da San June... Bai, hori gerbe, oine jai asko, leko askotan, herri askotan, eta importantiz asko mutako. Pasak hemen, ermitzatzik izia eta guke, hemen berretxun berton udaletxe epe, hanbeko kalien, han edozien lekuten zue bezileken. Erroduzenen medidakin de seguridadi bebide, eta han beko plazan, Urepel plazan ditzen da zue, jaize edo zue, umiek eta gura zuek, baina hemen berton, hemen bultan ez da zurik itzen, Baina, lehena, ordu nahi izan, berton... Bai. Eta gero soziadik zeuke... Bai, eta zue itxezan, eta, bueno, hori bakizu, gero ganetik salto batzuk egin, eta hori izetezan aspakizune, bai. Garto. Eta beste ikolan emeseik eta modu zenuten berton, errotezan, aparte jaizotako mesik? Bai, bat emate zozak gaitxik, gero bat emate hiltzezan nien da, hori, igual hiru eguneko horrezaizu ero, azte beteko eto esan nien aurretik, gero mesa bataz, ero, bai, eta beste, nahi da nien zozak gaitxipe, bai, baina oin abade faltie, eta oin abadi epizin dabe, etorri edo zein egunetan, interru dekola, ero bestia ezilek, ez da, mesak oine lasterra elixan bestakite hongo da. Horrek bideroak, enkarretezan maiordomu zuzulatzen ez da? Maiordomu, bai. Bai. Augustok etxean, kontuek ero, liburuek erun, nik etxoten moduen pizka, baina oine jentiek maiordomutzi, oine ez da kamizetan, beti neuna horrien. Besteanik, jente edade batekuek eta hori hartu hori, ez dutzu nahi hartu. Pizkate, noberak erun bidea hori. Eta, bueno, noberak erun bidea, baina zeube, dara modun, betiko zeitzen. Orduan rebeu, zeube topobiko, ez da? Ez dakit, inoke tiretzeko gogondik ez da ikusten da, bueno, osasun edo guten artien, ero pizkat nabilen artien, baina nabe urtik aurrera noie, eta baina ez da, oin gauzan du izen bidana, garbitxasunek eta hori, bandera batek eitxoskuz, bere ordaintzu zau, eta San Junetan lora batzuk eta ipini, eta besti, hoxe, baina beti da, mantela garbitxu bidala, ero beti oten da, harturi ermitxetan badakizu zedoen, eta mantenimentu minio bat egin biozu, bestanik. Dena hainbeste kostata zulan, bertan dela narratibak, Bai, penida, gaina hau,
eno izata, beste ermitxak ez daukela, importantizek dana dauke, eta hau baina asko ondu hauek, eta azterrikeku eta beste baina, hau herrik askuen berton barruen dauena, hau abandonaute, hanbeko kalekue, antzera da, habe da, kamino kontran, eta Andramalizeko, eta honek ez da gatxakuten, mendipuntak onbiar bezu, baina hemen, kasko-kaskuen da hau. Igual doken ezaugarri berezitxe hau izango den bezta, bertena errexenia erratiak zen duena. Bai, jentie pasetan, nenatien behitzu, eta itxiaren etxen da parien pasetan dien, bueno, hau hemen, bai, da, ermitza txikixe da, baina politxo da, bai. Besteik, ez badugu Mauriz? Bai, bueno, hemen segitzeko asmoe, aldan hartien eutziko txau, eta, bueno, hoxe, mesa bat urtien emon da, ez dakeu, bizimodu aldatuko bada, erose paseko den, baina, bueno, bitzete, teliatu eta barrezien diduke eundala 3 urte ingen duen, eta orduan, ja, honek aguntako dugu urte batzukoin, bitzete, edifizio mantenidu. Eta konfradixi bizik mantenizi, importanti, ez da? Bai. Zamen harti, kuoti eta apurua mantenimentu urtien itxeu San Horreko domekan, hemen batzega kuadrilla bat, eta, bueno, batzuk esatau, gaztu asko bestako sargiz eta hori, argipestak gaztetan hankaina dugu beste edifiziotik udaletxean hori, eta horti dugu, ez da, osake, gaztu asko ez dugu, bere honen mantenimentu, garbitxasune eta, hoxe, pizkate txukunak gutxi da, gauzie. Oso, bueno. Hauxe da izan da gure, gero kanpaian inguru, besti, ez dugu zu izateko. Ez dakit. Ikusi oso, kanpaian badugu zela errotulo bat, izen batzuk eta emitxe gaute zela ikusi dugu kanpaian. Eta gero beste gauza bat ikusi dugunen, barratik foto zuela, nahiz, kanpa gueltan duzen. Barratik foto zuela, ez da bera buelta uste moten. Ez que ez da, ondo, pasatzen dara da kanpotik ipinezko sokie, edo zein pasatzen da nien tirek ebiltzen ziren, umiek eta ganberrez mue bardin gabien, eta hori gaitxik egiakon sokie barrure ipini, bezanik gozaldien behigoale ebiltzen zen jentie kanpakoten, eta hori alarmi izaten da, ze pasatzen da men. Zue da, baina hau kanpatxik ize da dana, baina, bueno, hor dauke bintzat eta, bueno, behorren sentidu dauke. Kurioso ikusten da, tamaino kurioso kude eta... Ez dakit nik hori nosipin itxeko izango da, seguramente hor duntxe oin esatu da, oin ala egun urteko izango da hori, ben ez dakit, berake izkrazio zer dauken eta fetxek edo ez dakit urti baduke, ez baduke, hori bertako da ikusi igon da. Bertak hunde eta ikusi bide, bai. Bueno, besteik ez dugu eta esateko, eskerrik asko zuri elkarrizketa hau etortearen, eta serio lantzei ekin bi, zeure zerekin ikbeteten, eta urte askotan ermitxi kurioso mantentzen. Ia mantentzen du bai, hoxe da, honen modun beste ermitxak bai, danak. Eskerrik asko. Bale, zauei, eskerrik asko zauei.